Beste ariketa hau berriz, DC-DC bihurgailu komutatu bat, baina PV bikoitza M modulazioa erabiltzen duena. Komutazio frekuentzia finko bat, 50 kHz-koa, eta eskatzen digute, egoera egonkorrean zein da lan zikloa. Hori teorikoki kalkulatuta daukagu, eta grafikoki irudikatu, VA, IB, dela hau, betiko gauzak. Eta kizkurraren amplitudea. Bueno, joan gaitezen gauzak poliki-poliki egiten. PV bikoitza M komutazio zelu bat. Hemen kalkulatu genuen egoera egonkor, hemen zer daukagu, VA, hemengo tensioa, bat ez besteko, honen tensio izan berko da, 12 voltio. Hemengo intensitatea ez aldatzeko. Bat ez bestekoa, hemen sinale karratua da, baina honen bat ez besteko izan berko da 12. Eta 12 voltio horiek edo E2 voltio horiek izateko hemen, hauen lan zikloa zan E2 zati bat. E2 zati bat. E2 zati bat. Kasu honetan, 12 zati 48, E2 zati bat, berdin 0,25. Esaten digute, komutazio frekuentzia dela 50 kHz, horrek esan nahi du komutazio periodual honen inbertsua dira 20 mikrosegundo. Beraz, VA irudikatzea eskatzen diguten ez, VA, txukunago ingo du, ja, VA, araxen, bat horrela, beste bat horrela, hau izan behar dugu, edemagun hau dela 20 mikrosegundo, periodo bat, 20 mikrosegundo, komutazio periodo bat, eta esan dugu, lan zikloa baldin bada laurden bat, 0,25, orduen laurden bat egon behar da aktibatuta, laurden bat egon behar da hau itxita, eta tensioa izan behar da 48. Hau baldin bada 48, egon behar da 48, laurden bat. Bost, bost mikrosegundo. Eta bestineko 15ak zeroan egon behar da, berriz, horrengo periodan, berriz 48 igotzeko, lan zikloa hau izan beharko da, VA tensioa, VA dela hau, honen batez besteko balioa, periodo honetan izateko, hau zatilau, izateko 12 voltio, batez besteko balioa hemen, honen VA batez bestekoa izango zen 12 voltio behar dituguna intensitate hori egonkortzeko. Zer gehiago behar dugu, zer gehiago esatzen dute. VA eta IB sinale grafikoki irudikatu esetasunez. IB, egoera egonkorrean, IB, marraztuko ditut berriz gesti batzuk. Venga, gero mugitu dut, hemen adibidez, hemen bat, zazpikoa, hemen, irudikatzeko, denbora berdinean, ISPB. Bueno, ISPB dela IL, ISPB, niretzat IL denbora guztian, hemen zaritu behar da, pues, rato hau igotzen, hau itxita dagoenean, estengailua itxita dagoenean, eta gero horrela xe jeisten, gero berriz igoteko, jeisteko, egoera egonkorrean hortxe egon behar geha, ikusten zu eta batez besteko intensitate honen balioa da, pues gune duguna egonkortzea. 10 amper, 12 amper, nahi duguna. Eta hemen kizkurdura bat izan behar dugu. Eta eskatzen digute, marraztea, xetasunez, IB, claro, beharko genuke jakitea, kizkurdura honen balioa, kizkurdura honen balioa, badakigula, teorikoki kalkulatu dugula, eta da, hauxe, bat zati L eta komutazio frekuentzia, eta hemen gero intensitateen, tensio iturrien balioak, bat, haundiena, bi txikiena, bider txikia zati haundia. Hau ikusi genuen teorikoki nola kalkulatu, eta hemen guztiak ditugu, hau 12, bat 48, bi 12, L milihenrio bat, komutazio frekuentzia 50 kHz, eta hemen kalkulatzen baduzu, niri atera zait hau 0,18 amper. Beraz, kizkurdura da 0,18 amper. Horrela, egoera egonkorrean badaukagu hemen intensitate finko bat, intensitate horrela jarrai bat, eta gora badua 0,0 amper eta azpira 0,0 amper. Balio hau, pues ez digute esan, edo zin izan daiteke. Eta hoxe izango zen IB eta IL. Gogoratzazue, I bat ez dela eskatzen, baina I bat izango zen bakarrik tarte hau, gero, onutzaino, eta hemen 0, gero berriz hau, horrelaxe, hau izango zen I bat, I bat izango zen. Eta gezurra dirudi intensitate hau.
pasatzen dela mendik. Bidera amabi, izan behar da berdina, intensitate hau, I bat, bere batez besteko balio kalkulatuta bider balio hau, bi potentzia berdinak izan behar dira. Eta ez digute eskatzen, ez da, kalkulatzea. Ez.